2019ko apirilean, Cuerdo Jubin familiarekin, Afrikara egindako beste bidai abentura berri batean izan nintzen. Etiopia izan genuen bai, jomuga. Baina herrialdea ezagutzeaz gain, Euskal Herriko hainbat erakundeak bertan burutzen ari diren laguntza eta herritarrekiko heziketarako egitasmoen berri, zuzenean jasotzea ere izan genuen helburu. Horrela, Etiopiako hiriburua den Addis Abeba. Omo ibaiaren magalean hegoaldean bizi diren tribuak. Danakileko depresioko Afar giza semeak. Aksum hiria, zibilizazio gune eta Etiopiako hiriburu erlijiosua. Lalibelako basalto harrian eraikitako elizak, eta beste hainbat leku eta kontu ikusi eta entzun ahal izan genituen. Baina, aipatu bezala, Gabak emisako herrian Abai elkarteko lagunak. Mekeleko hirian txerrindulari proiektu solidarioa lantzen ari diren tolosarrak. Eta Bukron, Angel Olaranen eskutik, Padres Blancos Kristau kongregazioak azken 30 urte hauetan egiten ari diren ahalegin bereziak izan ziren gure bidaiaren ardatz nagusia. Bidai honetan bizi izandako esperientzia ahaztezina bezain interesgarria izan zen. Guzti hau, 56 minutuko dokumentalean laburbildurik datorren ostegunean martxoak 12, Amalur jardunaldien baitan, Tolosako topikeko areto nagusian ikusi ahal izango da.